Vale. Listo? Vale, ongi etorri maiatzaren 28ko ohiko bilkura hontara. Lehenik eta behin komentatzea, honetan Igor Garcia isuskitza udaltzaldeko zinegotziak ezin izan duela parte hartu kontu pertsonalengatik. Eta hau izan da, aurreko udal bilkuran egin genuen moduan, kasu honetan feminismoetako zinegotziak efemeride batzuk irakurriko ditu. Feminismoetan indartzen hori balorean hartzeko beste zita bat eraiki dugu gaurkoan. Memorian mintzatutako guneak hona ekarriko ditugu. Oraingo memorian egunduz jarraitzeko. Maiatzak 17. Homofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako nazioarteko eguna ospatzen da. Egun hau okupatu izan zen 1992 eta 1990ean homosexualitatea faltsutatu mentalitatea alboratzen izan zelan. Eta bide batez, egun honetan, transgenero eta transexualen genero identitatea despatologizatu izana ere ospatzen da. Maiatzako 2002an, Timor Oriental izan zen 21. mendeko jaiotako lehen herrialde askea. Horrelako jaiot askoren aldekoa garelako. Gure abarne, defendibidea memoriara ekarri nahi du. Ekainak 14. 1937an, frankistak tropek beretzea hartu zuten. Ekainaren 15ean, Italiar abiazioak Eugenio Campillo Robledo umearen bizitza itzali zuen. Astilleroan jolasten ari zela, ametraiatu zuten. Euskal Herria osoan, ekaineko egun hauek ilunak izan ziren. Ekainako 26. 1997an, Nazio Batuen Batzar Nagusiak torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna aldarrikatu zuen. Helburu handiago batekin, tortura erabat desagerraraztea. Guk, pertsona hauek guztiak babesten nahi ditugu. Hitz eta ekintza oso eta gertuekin. Bai, eta tortura desagertzeko, zentralezura pentsatu duten herrikideekiko gure konpromisoa agertu. Ekainako 28. Arrotasunaren nazioarteko eguna. LGTBI buruz kolektiboak zen. Parteidek adierazten duten erantzuna gure egiteko. Erantzun politiko irabiltzen da. Zeinean, arrotasuna ere gure bizitzaren defentsan konjugatu behar dugula gaineratzen du. Arrotasunaren gaineko ideiak, norbanako guztiok daukagun berez golubitasunean indarra jartzen du. Eta eguntzen jarraituko dugula ere adierazi nahi dugu. Instituzio honek daukan ardura politikoagatik eta izan daitekeen elkargunearen saeragat. Mila esker, jarraituko dugu ja hasiera emango diogu bilkurari eta lehenengo puntua izango litzateke 2026ko martxoaren 26ko 2026ko martxoaren 26ko akta onartzea. Oso esateko aldeko botoak aho batez onartzen da. Bigarren puntuan, kasu honetan izango litzateke Pentsatu Fundazioarekin daukagun hitzarmenari jarraipena ematea. Kasu honetan, dakizun moduan, hitzarmen hau aurreko agintalditik dator, aurreko agintaldian bultzatu zen, eta gu beti izan dugu, gauzak ondo daudenean, adierazi behar dira eta balorean jarri. Eta adibidez, kasu honetan, guk uste dugu hau izan proiektu bat, pausatu zen aurreko agintaldian, gaur egun ere berrizten duguna, balorean jarri behar da, kasu honetan, nire izan zela, zinegotzi zelarik bultzatu zuela proiektu hau. Zentzu horretan, berriztuko dugu hitzarmen hori eta aurrera dugu, eta balorean jartzea ere, gauzak ondo egiten direnen edo balio dutenen, ere esan behar dira, ez batzutan gauzatzerra. Eta hori izan da, ez da egitzeo zer dagoen esateko,
bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez, onartzen da. Hirugarren puntua izango zen, 2025ko ekitaldiari dagokion likidazioa onartzea. Onartzea eta dekretuaren berri emotea. Kasu honetan, eragatuko dietitza alkate ordeari. Batzorretan esan zen bezala, orain daukagun gainerakin da 9,8 milioikoa, egia da gero, proiektu aldarrikakin aurrekusiko ditugunak eta jaitsiko dela, Arantzak kontorpedeta teknikaria eman zituen azalpenak batzorretan, suposatzen dut dagoela ez. Orduan, bakarrik berri eman nos das cuenta, ¿verdad? Vale. Laugarren puntua, kasu honetan izango zen, bigarren izango dira laugarren puntua eta bosgarren puntua jarraipen bat dira, haien arteko jarraipen bat dira, alkate ordeari emango diotitza, ez dira bozkatzen, da jakinaraztea, baina, azalduko ditugu 4 eta 5 batera, azkenan batera joan zitezken, baina banaketa bat egin da, eta kasu honetan alkate ordeak eta ogasun zinegotziak azalduko du. Laugarren eta bosgarren puntuak dira aurreko etikitaldiko geratu zaizkigun, orain gabe geratu zaizkigun fakturak ordaitzeko inkorporazio. Sartu direnak urtean zehar eta aurreko urtekoak zirenak. Orduan, laugarren puntua dira 1,4 milioi euro eta bosgarren puntua 158.000 euro. Bosatzen dut dagoela ezer, orduan seigarren puntura pasako ginateke. Seigarren puntuan, kasu honetan da, esku hartze sailak Zaratzagako obren harira, kasu honetan obra zuzendaritzaekin egondako fakturen erreparoaren berri emotea da, azaldu den batzordetan, kasu honetan obra zuzendaritzaren kontratua geneukan aurreko saltzen dut edo. No, es que quedé con Leire que antes de que empezarais este punto se me había olvidado llevar la explicación que igual el título induce a error porque pone dar cuenta del reparo, pero ese dar cuenta lleva implícito el tomar conocimiento, porque el reparo lo levanta el pleno, tomar conocimiento del reparo y, si es así, hacer un reconocimiento del crédito para poder pagar esas facturas de la dirección de obra. Hori da, kasu honetan aurrekoan izan genuen moduan, obra zuzendaritza kontratatu zen, 2025-era, kontratatu zen, Zaratzagako obran zuzendaritzarako, aurreko ikusita zeuden, 2025-en zehar egitea, egia da, obraren lusapena bat egin genuenean, ez ginen honetaz ohartu, eta jakineraz zigutenean, geneukan kontratua egin da, baina, bukatu zen, kasu honetan kreditua, guk eskatu genuen kasu honetan, obra proiektua gauzatu zuzenei, obra zuzendaritza gauzatzea. Hori oso ohikoa izaten da, arazoak sortu alditu, toki batzuetan bizitatzen da obrarekin, baina beste batzuetan ere obrako proiektua egiten duen, obrako zuzendaritza eramatea baliagarri izaten da, eta kasu honetan ez ginen hartu, errorea hor dago, asumitzen dugu, eta obra lan hauek egin dira, eta hori izango litzateke esaten den inguruan zer dagoen, arrepen bat diren. Bai, gure boska zantzagatik, diara, ez dugu zantzan jartzen lanen beharra. Da, eta zerbitzu teknikoa jardun egiten duena. Eta, guztu dugu egoera betaren iztea, nahiko konplizkoa dela, zuek etortzen zuek, arazo bat izan dela, edo izan, igual kontuan ez zuela izan, eta, gure gobernuan bai izan zen, baten bat, hau da, onbertzen dugu lakoak ailegatzea. Beraz, gure erantzunaz da, zanen urteetako erantzuna izango, ronka bota eta esan oso txartu egiten zabizela, baizik eta ulertzen dugu askotan plan gintza, eta, kudeaketa juridiko eta kontraktua batzuetan ahultasun ezartzen direzela, badagozela, eta bronkarik ez dugu botako, eta baina ulertzen dugula, eta batzutan entzun danez, da zuetu bat hartzen duzuenez, gure buskan momentu zartzezio bat izango da, behintzen zartzen ezatearen horrelako gozak ez direla gertu behar, baina, datzen dira batzutan. Mila esker, ez dakit.
Bale, bozkatzera pasako ginateke. Bai, Bai. aldeko botoak. Abstentzioak. Bai, errepikatzen dugu. Bale, errakuntza batzutan gertatzen dira. Aldeko botoak. Abstentzioak. Bale, aldeko 7 botoekin eta 3 abstentzioekin onartzen da. Eta, kasu honetan, 7. puntua ere, kreditu aldaketa bat da, kasu honetan, Ogasunen zinegoziari lagatuko diotitza berriz ere, berak esalduko du zertan datzan, alkatetza dekretuz egindako kreditu aldaketa bat da, eta berak esalduko du. Azalduko ditut 7. eta 8. ze elkar lotuta daude. 7. Da kreditu gehigarriarekin, hau da, remanentearekin. Eta habilitazio, eta 8. da habilitazioaren bidez. Orduan, habilitazioaren bidez dira, lortu ditugu diru laguntzak, eta horiek gauzatzeko guk ere diru bat jarri behar dugu, orduan horregatik batzutan errepikatuta daude partidak batean eta bestean. Batzuk direlako jasoko dugula dirua, eta besteak gure aldetik jarri behar duguna. 7. puntua dela kreditu gehigarriarekin, izango litzateke eskolan plaka fotovoltaikoak jartzeko dirua, 27.000 euro, errukuzelaian egiteko gradak eta aldagelak, lehioak jartzeko eskolan eta metroko obraren espropiazioa. Eta guztira izango lirateke 404.000 euro. Eta 8. puntua dela habilitazioaren bidez, izango litzateke eskolako plaka fotovoltaikoak, museoko balkoia, forja, komunak eta teilatua, eskolako lehioak ere, ibilbide interaktiboen diru laguntza, eta astilleron jartzeko komun hautze garbi zailo. Eta hori izango litzateke, hau da 403.000 euroko. Ipuntua, sasketasun. Galerarik. 7. puntua eta 8. puntuaren berri emunda, aurrera jarraituko dugu, eta 9. puntua kasu honetan izango litzateke, kasu honetan kontu hartzaile teknikariak hartu du eszedentzia bat, eta bitarte horretan izendatu dugu aldi baterako idazkaritzako administraria lan horiek berrikatuko entzuten zoa. Kasu honetan, 9. puntuan berretsi behar dugu kasu honetan kontu hartzaile teknikariak hartu du eszedentzia bat, eta eszedentzia hori irauten duen bitartean, idazkaritzako administratiboak egingo ditu bere lanak. Orduan, izango zen, horren berri emotea eta dekretua berrestea. Zaldunek? Zer dago zatoko? Euskatzera pasako ginateke, aldeko botoak hau batez onartzen da. Eta 10. puntuan dakizuenez, kasu honetan ere antolaketari dagokio, eta orain dela ja 3 urte sortu genuen kontratu programa bat ikusteko ea kultur, kirol eta gardentasun eta tokiko garapenean beharrezkoa zen teknikari bat. Guk uste genuen teknikari bat egon behar zela eta sortu genuen kontratu programa bat izan daitezkena askoz jota 4 urterako. Jarri genuen 3 urtetarako, eta orduan eskatzen duguna da, ikusi dugu baliagarria dela, eta eskatzen duguna da luzatzea beste urte bat. Bitartean hori aurreratu genuen batzordetan, urrengo bilkurara ekarriko dugu, gurasmoa da ekartzea, espero dugu ekartzea beste kontratu programa bat, eta kontratu programa hori izango zen kontratatzeko teknikari bat gauzatzeko OPE prozesu guztiak, hau da, postu hau pasatuko zen RPT-era, eta aparte dauden interino plaza guztiak ateratzeko oposizioa. Garrantzia lotzen dut puntu honekin,
lanpostu hau ez dago errepetaren barruan, baina gure asmoa da errepetaren barruan sartzea, ikusten dugulako 3 urteren ostean frogatu delako beharrezkoa dela eta egonkortu behar da. Zer dago esateko? Hausnarketa txikitsu bat egin dugu, eskatuen informazioaren arira, eta gutizatu zagoz, bai eskotan modu, noski, eta beharrezkoa den lana, eta lana ondo egiten dela, ikusten da, eta nabaritzen da, beraz, gurrean artetik dugu. Bizkat, geratu zen, bihautako txostenean, hainbeste eta hainbeste jarduera egiten dituela pertsona horiek edo behintzat dokumentu horren azalpenak hori zen. Hau da, bai diru laguntzen kudeaketa, kontu programazioa, aiak, esolka, administrazioa, problema administratiboa, besteria, hainbeste. Eta honek, pentsarazi guztiak lehen ingurura, ea, funtzio edo rola sobredimentsio batean, edo sobredimentsio bat dagoen, ari gara pentsatzen ez. Eta enplegu publikoa, eta gaitazko enplegu publikoa, lan baldintza egoki batzuekaz, baldin badugu geratu, susmo hori geratu zaigu, non baliteke pertsona edo, berkin du pertsona den, egin baden pertsona edo ez, ea, erretzeko rol bat eratu dugu, hainbeste eta hainbeste tarea dagozan, eta uste dugu, konturatu bagarela, eta hau errepete batera ematen badun koeroan, gainerako responsabilitatea gaz. Igual, pertsona batentzako eskotzoa da, eta kalitatea, errobaren kalitatea zabakarrik soldata eta borrak eta bestelakoak, baizik eta bai lankarra zendan eta esparruak zenerako arrean gaztan. Hori da bagaren moko. Abian zuzenean. Bai, egia da, gaur egun eramaten dituela arlo asko, sail asko eta hainbat gauza ez, eta egia da, pilaren 28 genuela aurkezten bat langileekin nire etorri zela, eta hor bai, zela, jarriko zela beste figura bat, dinamizatzailearen figura pizka bat, babesa emateko teknikoari. Orduan, bai, sobagoz pentsatzen horretan ere, azkenean ere, kargatu dezakezu postu bat, baina egia da, gero edozen pertsona bat horrela, egian ere zailagoa dela guzti horretara moldatzea, ez? Orduan, hori zen gure naia, hori da gure ibilbidea, eta horretaz gaude. Bai, eta nik ere izango dute, bat natorre katorreak izan dakoarekin, eta beste arlo batzuetan ere antzekoa gertatzen da. Gurea bezalako udaletxe batean, dagoen lankarga arlo guztietan oso handia da. Eta gustatuko litzai malgutasun gehiagorekin egotea gure udalangileak, baina hori da, realitate bat zoritzarrez daukaguna. Gustatuko litzai gaitasun ekonomiko gehiago izatea, eta baita dauden bere garaian ezarri ziren las normas del gasto horiek ere bertan bera gelditzea, bestelako kontratazio batzuk egin alizateko. Aldeko botoak, hau batez onartzen da. 11. puntua, kasu honetan, izango litzateke, ekartzen du baita barne antolaketako kontu bat, eta izango litzateke udalangileen fitzaketa sistemarako ordutegiaren kudeaketarako erreglamendua aldatzea. Alkateordeak azalduko du. Batzuetan ere komentatu genuen, egon guzti garen, orain ere badaude, baina handiagoak, malgutasun bitarte, eta dira goizeko zazpietatik, goizeko zortzitarrietan arte, eta eguerdiko ordu bietatik hiruterdiak arte. Nahitaezko presentzia da zortzitarrietatik ordu biak arte, eta da udaletxeko erretarriarretan notiko irekera horrekin bat egitea. Eta planteatu zen negoziazio mailan eta faltazen izantzea eguneko gehieneko lanaldia 8 ordukoa izatea, bidali zen zuela espedientean badago aldaketa hori, eta ez dakit osagarrako ginen negoziazio mailan, usatzen dut ez dagoela zalantza gehiago. Baina, zari, zer bertzen nahi zuen, bai.
Bueno, es que regreso porque sí que hemos visto claramente lo que comentamos, lo de las 8 horas que se quedó en la mesa. Y sí que me quería aclarar un tema. El otro día cuando en la comisión comentamos sobre el tema de la pausa, de controlar la pausa. De pausa. Bueno, sí que me gustaría aclarar, ¿no? Mi intención no es ni control ni mucho menos. Creo que lo dejé claro, pero bueno, tengo que insistir, ¿no? En el tema. Nosotros como vemos lo de la pausa es para que ese trabajador tenga esa pausa, es decir, que es que vemos que durante las jornadas, por lo que habéis dicho vosotros, ¿no? Que al final es tanto el trabajo que hacen, pues bueno, regular esa pausa para que la tengan, no para que no la hagan, sino un poco para obligarles a que esté regulado el que tengan esa pausa. Era un poco incidir que por ahí se tema de la pausa, no todos los días. Mila esker argipenengatik. Zer badagoz gehiago esateko, bozkatzera pasako gara, aldeko botoak, hau batez onartzen da. Eta 12. puntuan, kasunetan izango litzateke, ja aspaldin honekin gora eta bera daramagun espediente bati amaiera emotea, eta izango litzateke, padel pistak lagapen hitzarmena errotapa den kirol klubari, zentzu horretan ere eskertzea kirol zinegotziak, ikaskaritzatik ere egindako lana, ze kasu honetan beste udal lokal batzuekin egin diren lagapen alderatuta, honek baitu bere izetazanak, ez da udal lokal bat, udal ekipamendu bat, eta ordutegi batzuk libre daude, beste batzuk ez, eta horretan egon da goio negoziatzen haiekin. Si querías decir algo de las horas, cómo quedan y demás. Bueno, Lo explicas. Sí, la comisión quedó claro. Vale. La comisión quedó claro, bueno, que ordutegi batzuk aldatu dira, ezarri dira eta moldatu dira. Kasu honetan haiekin adostu da. Voy a transcribir el anexo. Vale. Entonces, bueno, hori da, konparatuta beste lagapen batzuekin, kasu honetan badago eranskin bat, non jartzen diren ordutegi zehatz bat. Eta hori ere, Garrantzitsua da, ere egon dira aldarrikapen batzuk, jendearenak, eskatzen zituenak ere, padel pista ordu gehiago gotea libre, jendeak klasetara joan gabe erabilian izateko. Eta hori txertatu dugu, eta hori mantentzen alegin du gara, eta gazentan kirol zinegotzia egon da horretan. Vale. Hau ezan da, ez dakit zer gauzateko, bozkatzera pasako ginateke, izango zen padel pistaren lagapenaren onarpena, aldeko botoak, hau batez, onartzen da. 13. puntua, ere ez da puntu berri bat, Lentziako hiri antolamenduko plan orokorrarekin azkenengo plenotan gaude gora eta bera, hasiera eman zaio, baina hasiera emoten den heinean, partaidetza programa onartu behar da. Zentzu horretan, batzorretan izan genuen moduan, ekainean egongo da saio bat, irekia, herritarrentzako, alderdi politikoentzako, udal korporazio osoarentzako, ekainaren 10ean, Oño Portalen, eta honekin izan zen lehenengo paseari hasiera emoteko, eta bueno, hau da kontu bat, zirazki hurrengo urteetan asko eztabaidatuko duguna. Orduan orain onartu behar dugu parte hartze programa, oso zabala da, zehaztapen helduko dira ere, gauza batzuetan gelditzen dira, definitu behar dira, ze teknikak erabiliko diren, metodologia kualitatibo asko erabiltzen dira, eta ongo gara egiten eta espedientea osatzen. Eta kizio zer dagoen hemen inguruan, bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez onartzen da. 14. puntua da, kasu honetan, urtarrian ekarri genuen, behin-behinean onarpena, landabide publikoen inventarioaren onarpena, urtarrian ekarri genuen, behin-behinean onartu zen, eta orain izango zen alegazioen
onarpena, egondako alegazioei erantzutea eta alegazio horiek txertatzea edo ez behin-behineko proposamen horretan eta behin-betiko onartzea landabideen inventarioa. Esan genuen moduan, landabide publikoen inventarioan bazeuden batez ere, nolabait, 2 puntu, ez dira egon alegazio asko, baina bai jende parte hartu du. Zaratzagan, hor zeuden 2 gunetxo, batez ere, Zaratzaga Goukoako baserria eta erdiko etxen artean hor bazeuden puntu batzuk, argitzea bide publiko bat zan edo ez, Zaratzaga Goukoa eta erdikoen artean hor landabide publikoa bere garain pixkat aldatu zen, eta gero bazegoen ere, Isuskitzan ere, Isuskitzako Dos Palmerako sarreraren inguruan, bidearen inguruan, hor zeuden beste alegazio batzuk, eta batzuk ebatzi dituzte kontra eta beste batzuk alde. Ere aurrekoan izan genuen moduan, ere kasu honetan Isuskitzaren kasuan, bazegoela epaiketa bat tarteko, ebazpena atera zen, hortik eta egunean edo hurrengo egunean, egunean, eta, oraindik ere, badago bide judiziala jarrai dezake, ez dakigu zer gertatuko den, uste dugu jarraitzen dugu eta berresten gara aurreko posizioetan, guk landabide, bai aurreko bide publiko, Isuskitzako bideen inguruko ikerketan, espediente ikerketan, adierazi genuen, guk onartuko genuela emaitzan, holan egin genuen, eta kasu honetan ere emaitza errespetatuko dugu, eta adierazten duguna da, uste dugula badaudela gauza batzuk, jorratu behar direnak, landu behar direnak, eta etorkizunean beste modu bat ez izan beharko direnak. Baina, eta horretarako eskuzabaltasuna adierazten dugu. Baina, orain, ekartzen duguna da, landabideen inventarioa bakit, daudela batzutan zeharkatzen dituela hainbat kontu. Ezakin, norbaitek zeo zer esan nahi duen. A ver, más que nada, explicar un poquito la abstención que es el voto que vamos a emitir. Nos abstenemos porque entendemos lo que es la existencia de un inventario de caminos rurales es muy importante para los pueblos. Cantidad de ellos desaparecen, al final se acaban quedando las personas, se acaban cercenándonos y al final, pues eso, ¿no? Los municipios se quedan sin esos caminos que siempre ¿no? han sido utilizados por todo el mundo. Pero en este caso, ya sé que ha sido la sentencia con todo, pero de todas las maneras seguimos no compartiendo el criterio de la carretera de los familias. Porque en la sentencia se recogen cosas que a nuestro entender, entendemos que no se corresponde con la realidad y por eso va a ser el motivo de la abstención. Seguimos, pese a todo, contra la resolución que ha hecho Guillermo sobre la situación de las palmeras y entonces, pues bueno, aceptamos lo que es el propio, ¿no? Lo que es el inventario de caminos rurales porque hay muchos más caminos que es interesante que se han analizado, pero sí que tenemos que quede claro que desde luego mantenemos nuestra disconformidad absoluta con el camino de los padres. Sigo defendiendo que es un vial, que es persistente, que sea no poner a discutir ahora porque no tiene ningún sentido, pero vamos, y entonces, bueno, por ahora, por eso la abstención, seguimos. Guk kasu honetan ez dugu eztabaidatuko, guk ere ikerketa espedientean zehar beste jarrera bat defendatu genuen, nik uste dute nik guk beti erakutsi dugu eskuzabaltasun hori aztertzeko bide horren. Igual, gaur zenolako izara duen bide horrek ez dugu konpartitzen, etorkizunan zen izan gezaken konpartiko aldugu, nik uste dut, eta asuntoa da, momentu honetan guk ere defendatzen dugu kasu honetan, uste dut ingenieritzak egin du lan polit bat, eta lan polit horren berrespena da sententzia bera. Sententzia berak aitortzen du ingenieritzak egindako lan hori, berresten du. Ez da lehenengo sententzia ere, nik uste dut, da bigarren sententzia bat dagoena bide horren baitan, eta beste zentzu batekin, baina bigarren sententzia dagoela, Dos Palmerasen inguruan, guri gustatuko litzaiguke bide judiziala alde batera gelditzea,
eta heltzea orain daukagun aukerarekin, akoarekin, heltzea beste bide bati. Ekitea, bazen ja pentsatzera etorkizunean batzen gaituen horretan. Dela bakarrik komentzatzea, orain izatzen duena, ez zela terreno publiko bat, lehen epainan, mismo kontratua izan zuen. Pero decir, si en la primera ella es la que dice que los caminos, al margen de la titularidad, que es la de mañanidad y que le corresponde al dictamen, es decir, y ahora dice lo contrario, y además no solamente eso, ¿no? Sino que simplemente en su sentencia no dice que es el ayuntamiento de Valencia, sino el de Sestao. Han corregido ya, han corregido, han pedido rectificación. Santurce decían, sí. En fin, Sí, sí, que nos ha llegado la te digo rectificación. que al no aprender, más que pero sí que seguimos manteniendo. De todas formas, es verdad que comentamos en su momento que hicimos el inventario de caminos y se podría quedamos en hacer una mesa donde se piensa de alguna manera el futuro de esa carretera. O sea, deberíamos dirigirla, ya no retomarla, ¿no? Sino si realmente empezar con ella y ver qué solución o qué salida puede tener para las dos partes. Bai, bestea, sententzia gauza bat esaten zuela, baina gero TSFJ-ak auzitegi gorenak emon zigula, kasunetan udalari, udala jarritako errekurtzoari emon zela arrazoia. Vale. Hau izan da, zer dagoen esateko, buskatzera pasako ginateke, aldeko botoak, abstentzioak, aldeko 9 botoekin eta abstentzio batekin onartzen da. Eta, kasu honetan, 15. puntua, behin-behinan ere onartu genuen aurreko udal bilkuran, eta kasu honetan izango guk egiten genuen proposamen bat, Zurrua kalearen zenbakiak aldatzeko, batez ere Zurrua kalean bazuen hainbat zenbaki gaizki zeudenak, eta nahi genuen ere berrantolatu zonalde hori. Egia da, auzokide batzuk alegazioak aurkeztu zituztela, kasu honetan batez ere Arrantzale eta Areatza kaleko auzokide horiek eragiten zieten antolaketa hori. Claro, antolaketa berria bazeukan bere logikak eta nik uste dut udal arkitektoak egin zuen lana aproposa zen, baina guk ere ulertu izan dugu kasu honetan auzokidek aurkeztutako alegazioa. Claro, Arrantzale kale existitzen zen, eskabeteria existitzen zen enean, eta hor kale bat zegoen. Claro, gaur egun ez dugu imaginatzen, jarraitzen du existitzen, eta claro, no buruak esaten du, dana izan daitekela Zurrua. Edo beste, eta Areatzaren kasuan bat zegoen etxebizitza bat portala zeukan Areatzara eta gero aldatu zuela Zurrua kalera. Ez azkenean alegazio horiek onartu ditugu, bakin badakigulako auzokide horientzako ere kale itzendapen bat aldatzen denean sortzen dituelako bestelako eragozpen batzuk. Kasu honetan Zurruaren kaleko auzokideak eskatzen zuten aldaketa hori, bazeuden hainbat burua uste. Orduan nik uste kasu honetan izango zen onartzea alegazio horiek eta onartzea behin betiko aldaketa guzti hori. No, en definitiva, porque... No, es que hubo un primer trámite de audiencia, porque dado que se suprimía una calle y era como imprudente el notificar, ya lo he hecho, o sea, primero se hizo una primera fase de audiencia, se dio el trámite, presentaron alegaciones y ahora ya sí se otorga la aprobación inicial. Vale, ya vías que debió. Vale, bueno. Buskatzera pasako ginateke, aldeko botoak, aho batez onartzen da. 17. puntuan ere, hainbat epatzen. Bale. 16. puntua, kasu honetan da, bidea garbitzeko zerbitzuaren espedientean, kasu honetan, kontratazio maila egindako proposamena onartzea izango litzateke, eta gero alkatearen eskuetan eskuordetzea hori onarriketa zerbitzuaren kontratuaren sinadura. Kontratazioa plenoari dagokio, baina bestela ekarri beharko genuke beste plenora honen sinadura. Orduan hori izango litzateke. Hori berdinak ezako zitzaigun, Saratzaga edo Zubiko obrekin, eta prozesu berdina. Egia da, igual pliegotan aldaketa batzuk zerratu behar ditugu, hau ez gertatzeko. Ez dakit Kristinak azaldu nahi duan. No, lo he explicado bien. La cuestión es lo decía el otro día en la comisión,
Claro, el órgano de contratación es el pleno, entonces hay varios hitos. Claro, los pliegos ponen que una vez de que la mesa propone al órgano la adjudicación, en este caso pone que es el órgano el que requiere al posible adjudicatario para que presente una documentación que dado que es el único licitador que tenemos y dado que luego una vez que se presente la mesa con el asesoramiento del letrado asesor la va a fiscalizar, y el todavía os decía, a ver, para no generar ni dudas ni incertidumbres, una vez que tengamos esa documentación y una vez de que en la mesa la fiscalice y el letrado asesor, la trasladamos. Y luego es simplemente el acto formal de adjudicación, que en lugar de ser por un acuerdo de pleno va a ser por un decreto de alcaldía, para evitar y posponer. Pero el error ha sido que en los pliegos lo que consta es que es el órgano de contratación el que requiere al licitador, que es un acto de trámite, no tiene ningún sentido. Zer da osateko, hori gustatuko genuke aldeko botoak. Hau batez onartzen da, 17. puntua orain bai, izango litzateke Txipia auzoan egingo den obran, metro Txipia auzoa eta metroko elkargunean, hobetzeko proiektuak ondasunak desjabetzeko, desjabetu beharreko ondasunen berri emotea eta espedientea hastea. Hau da, prozesu bat horrekoan ja komentatu gendun, zatitxo batzuk falta dira desjabetzeko, egon direlako obra proiektuan aldaketa txiki batzuk, azkara salduta, horreko problemaan ere jarri gendun, batzorretan ere, eta hori litzateke, ez dakit zer dagoen izateko. Aldeko botoak, hau batez, onartzen da, 18. puntua, izango litzateke, azken osoko bilkuratik ona emandako dekretuen berri motea, ez da bozkatzen, ez dagoen zoze esateko, eta hurrengo puntua izango litzateke, kasu honetan, EAJ udal taldeak haien egoitzan agertutako margoketa batzuen harira aurkeztu zuten mozio proposamen bat, urei utziko diete azaltzen, bozkatu beharko genuke lehenengo, igual bozkatzen dugu urgentzia, eta gero ja azalpenarekin jarraituko genuke. Aldeko botoak, urgentziarenak, hau bat hartzen da, orduan orain txertatzen dugu gai ordenean eta utziko diet haiei kasu honetan azaltzen eta gure kasuan gero azalduko dugu. Bai, bueno, guraldetik oso azalpen lapurra. Dokumentazioan esan duen bezala, dakizuen eta egon dira gure batzokian, ez da lehenengoan dira, jaso izan ditugu batzuk eta azkenen urteetan, beti ere mezu oso politikoa gatu batetik, bestetik ez dirudi baterik prentzean ez dunakoa, basik eta gure bekontzen emandako batzokitan, hau da, ekintza antolatu bat dirudi, eta interior oso politikoa dukana baita ere. Egia da gu egoitza publikoa daukagula eta herritar guztiontzako zabalik daukagun leku bat dago posizioan da prentzean. Beraz, guri hau gertzen zaigu. Bezalderriek ez baldin badute, igual ez da hain erraza horrelako sarrerak jasatzea, baina bai gura dugu ez bakarrik PNV fokalizatzea. Badirudi bakarrik guri gertzen zaigula, zoritzarrez, beste alderri batzuei, beste herri batzuetan, ere, hau da, gure gobernu talde partenen bat soberena da, eta BP jartzen daure, BP partidua jasotzen ditu, beste batzuk, ez dakite atzibildu jartzen duen edo ez, baina, ala ere, hau guzta bakarrik EAJ eta PNV jasotako pintadak direzela eta, baizik eta konbidentzia aldean, zelanako mesu, usako zakegun, instituzionetik eta oso ondatu dugu Aitor Basoen gobernu taldeak proposten zuen testua, hau da testua txikitu egin da, baina batez ere sarrera oso era egokian hartzen duzuela ikusten dugu eta horrek balatzen gaitu durak, beraz ezen ikasuen. Bai, kasu honetan batzotian, zein alderdi sozialistan hain bat egotzetan, jota batzuk agertu izan dira, kasu honetan guk jaso genuenean EAJ-PNV udaltaldearen mozioa, ikusten genuen, igual, gauza batzuk konpartitu algenituela, baina beste gauza batzuk ez genituen konpartitzen, eta ez gara hasiko eztabaidatzen horretan. Orduan ikusten genuen minimoetako mozio bat aurkeztu zitekela. Ikuste dugu elkar bizitza emoteko baldintzak sortu behar direla,
hori da guri irakurketa, baldintzak sortu behar dira, horrek ez duzan nahi alderdi politikoen egoitzak margoztu behar direnik, baldintza horiek sortu behar dira, horrek ez duzan nahi, egiten diren aldarrikapenak zilegiak ez direnik, horrek elkarbizitza sortu behar da, horrek ez duzan nahi, adibidez, gaur egun dauden bide guztiak elkarbizitzarako bidea, elkarbizitzarako aukerak eskaintzen dutenik, honetan ere beste gertakari gogor batzuk ikusi ditugu, orduan uste dugu eskubide sozial eta eskubide zibil eta politiko ororen defentsa egin behar dela eta horretarako pausuak eman behar direla. Azkenengo plenoetan, adibidez, ikusi izan ditugu nola aldarrikapen desberdinak, ospakizun desberdinak, gaur egun ospakizunak izan direnak, beste garai batzuetan aldarrikapenak izan direla. Eta ere hori izan da, ere eskubide zibil, politiko eta sozialen defentsan aritu izan zirelako hainbat pertsona. Orduan, guk uste dugu hori ere zilegitasun bat daukala, baina baita ere gauza batzuk sortu behar ditugu minimo batzuk elkarbizitzarako, eta minimo horiek sortzen dira. Orduan hori da horregatik ikuste genuen, kasu honetan, JPNV aurkeztutako mozioan ez genuen konpartitzen, hor agertzen ziren hainbat kontu, orduan uste genuen, bueno, bazen minimoetan, vale? Eta hori da egin dugun proposamen, besterik gabe. Eta nahi duzue... parte bat murriztearen, ez dugu genuen inoiz ideologiakoa, beraz, bi alderdi ezberdinak, eta zentzu horretan, gure ideiak ditugu, eta gure alderdian eta gure inguruan ideiak asko dagoz, baina esan duzun bezala asko balio duten eta bizitzan, eta testu hau ez da bide eguneko testua, baina udaletzaren abatin bada, eta bizkiontzak izan da. Irakurriko... Kasu honetan, zioen azalpena, nik euskaraz eta zuek erderaz, edo aldrebez. Euskaraz ingor. Zioen azalpena, EAJ-PNV buru gaderrian duen egoitzen egindako pintaen aurrean, eta bizikidetza eta adierazpen askatasuna eta elkarrekiko errespetatuko duten baldintzak sortzeko asmoz, Plentzako udalak, honako adierazpen hau egin du. Lehenengo, Plentzako udal batzak, EAJ-PNV-ren egoitzen agertutako pintadak, gaitzetzi egiten ditu eta eskubide zibil eta politiko guztiekin duen konpromisua berresten du. Eta bigarrena, udalak adierazten du, behar diren baldintzak sortu behar direla, edo zein desadoztasun politikoa, elkarrizketaren eztabaida demokratikoaren eta errespetuzkoaren bidez bideratzeko. Hori da planteatzen dugun minimoetako mozio hori. Bozkatzera pasako ginateke, aldeko botoak, hau batez, onartzen da, eta honetan galdezkarietan sartuko ginateke. Lehenikoa, zenko da, zuriaren, pasadelaren inguruko subentzioa, laguntza, zerorako tramitazioan dagoen jakitea, eta ikapena bera eta izan da, Europar Batasuneko laguntza bat jasotzen zeko asmoa dugula, eta hau turismo proiektuan bardintzauta, behirgota dagoenez, ea zelan dagoen enfoke hau, eta jakitea zelan dagoen tenko. Kasu honetan, zubiko obrak bukatuta daude, falta zaizkigu gauza batzuk pantalla martxan jartzeko, routerrarekin ere egon gara telefono konexioak aldatzen udaletxean eta horrek eragin izan du, eta badago ondo kontratutako pertsona justifikazio osoa egiten. Finikitatzen. Gu egia da, beste udalerri batzuk, baina asko lehenago joan garela eta bukatu dugula. Beraz, memoria justifikapenak jasotzeko posible izango dago azaltzen dut kontan? Bai, ez dago arazorik, hori eskatuko diogu kasu honetan, eta ondo hori. Bigarren galdera da, kasu honetan da,
garbiketa zerbitzua dela eta, bueno, badakigu, azkenengo errantetan, bueno, zela egin dela honen inguruan, baina guztori ikusi dugu kostearen, zerbitzuaren kosteak igo egin dela, bueno, arazo batzuk sortzen dira kontratazioa emoterakoan, eta badakigu dela gasa, baina, bueno, gure interesan gaur ez da tramite eta espiritu zen inguruan, baizik eta ezin da zuen balorazioa hau ikusita herritarrek duten balorazio zein impresioa daukazue, garbiketan zerbitzua hainbeste esfortzu diru jarritan, ea nabaria dan, edo postatzen zabizean nabaria den aldaketa hau, edo ez. Nik esango nuke, eta hitz batekin erantzun dut nabaria da aldaketa. Gero, nahi gauzue valorazio handiago bat egin dezakete, baina aldaketan nabaria baino nabarmena. Hori izan dut. Bai, titulara hori du. Bai, nik uste dute horre ia da, diru asko dela, eta enroiatzen naiz, eta gustatzen zait, da kontu bat, sufritu izan dugula, genekien nola zegoen egoera, zenolako baldintzetan zegoen ere zerbitzua, oraindik gauza asko, hobetu behar dira, baina hobetuntza nabarmenak egon. Jaien garbiketan. Egunerokotasunean dagoen zerbitzuaren kontrolean. Egiten diren baldeoak. Egiten diren agertzen diren grafitien gaineko garbiketak, hierbajoak. Gauza batzuk oraindik daudela, bai. Hobetu behar direla, bai. Adibidez, orain zerbitzuan proposatzen dugu beste antolaketa bat. Seltzen da asteburua, eta pertsona bakar bat daukagu. Orain asmoa da, asteburuan beti bermatzea, 2 pertsona, 3, incluso udan 4 egotea. Horrek aldaketa nabarmen bat ekartzen du. Izango genuke ere hidrolimpiadora bat herrian. Hori, asteazkenero, guk baldeatu izateko, ez ekartzeko baldeadora bat. Egon bazara enpresaren atzetik baldeadora ekartzeko da izan. Aldaketa batzuk. Horrein falta ere aldaketa kualitatibo bat emun behar du. Hori zerbitzuari dagokionez. Etorkizunean zerbitzu hau nolako izan beharko litzateke, zen nolako izaera izan beharko luke. Nik uste dute hor beste eztabaida bat emun beharko dela. Ez gara izan kapazak horretara altzeko, baina uste dute horrek egon behar dela aldaketa bat. Eta gero dago detaile bat, igual, eta honekin ez dut izan nahi baita triunfalista, baina 2020-tik 2024 bitartean erregistro sartzen ziren idazkiak edo emailak kejatzen garbiketan inguruan nabarmenak ziren, erregistro ofizialetik. Gaur egun, gitzi dira. Eta behin heltzen direnean, gauza horiek zuzentzen dira. Noski ongo dira gauza zuzentzeko, eta ongo dira asteburuak gainezka gaudela eta garbiketa gertatu zen aurreko asteburuan. Claro, ez que orain arte pertsona daukagu bakarrik asteburuan, hori aldatuko du. El otro día cuando estuvimos en la comisión, Esti nos habló de la maíz feminista, lo cual a mí me hizo, la verdad que me hizo mucha ilusión. La razón creo que la mayoría sabéis, cada vez que se acercaba el 8M, el 25M, mi lucha siempre ha sido intentar conseguir trabajar en conjunto, nosotros, los que estamos aquí de concejales, con las asociaciones feministas de este pueblo, montarnos una mesa y conseguir un trabajo en conjunto, ¿no? Tanto para el colectivo N como podría ser para trabajar en el feminismo como tal. La verdad es que yo lo he intentado por activa y por pasiva y bueno, la justificación siempre era de que no se hacía porque bueno, las asociaciones del pueblo feministas no compartían las políticas de la JCNV, entonces por eso no se querían juntar con nosotros y esa era la razón. Entonces, la verdad, bueno, el otro día cuando lo presentaste, la verdad que bueno, pues me hizo mucha ilusión este giro. Sé que leyendo más técnicamente el proyecto, que
hemos visto que estaba preparado la Diputación. Sí hay dos cositas que, bueno, evidentemente, como nos preguntaste el otro día, si vamos a participar, nos animaste, evidentemente, cómo no. Sí que parece que será en la cultura y la primera reunión, me imagino que será muy importante, lo he dado por entendido. Y sí, como allí estaremos, evidentemente, trabajando pues, un poco lo que el reto que yo siempre he pedido en este pleno. Y sí que me gustaría saber cuál ha sido el cambio que se ha producido para que ahora se trabaje en esta mesa de feminismo, del cual estoy libre. Nik ez dute atiratzeko aldaketa bat egonen. Ez da aldaketarik egon. Gure feminista bat eraikita zegoen udaletxea eta talde feministen artean. Egia da, horrek izan duen bilakaerak, nire aurreko kideak, Zergoro Espiriti, eman zion pista bat, proiektu bat abiatzen. Gune hori indartu behar zen. Orduan, aplikazioaren baitan eskatu zen aukera hau, eta momentuz egin denaren da, jarreri kortasun batean mantentzea. Eraikitzen ditugun gune gehienak dauzkate bere aldi altuak eta aldi basuak. Feminismoaren mailarekin hori gertatu zen, edo gunearekin edo ditu nahi duzuen bezala. Momentu horretako osnarketa bat egin zen, izaro eta beste eragile batzuk partekatua, eta proiektu honetan sartu zen udaletxean. Nik berri eman behar dut, zen nik jaso duana da, nik jaso dut izarok egindutakoa. Orduan, ez nahi dudana ez dela izan, aldaketa bat, baizik eta bide baten hurrengo urratz bat. Behar dugu espazio gune feminista bat erdinak. Eta horren aldeko gure indar guztia eta gure lan guztia jarriko dugu. Izarok egin zuen valorazioa, izan zen lana jaso zuen. Orduan, aukera hau bat zen, izteko diputazioan, eta proiektua sartu onartuta dago, eta orain tokatzen zegona da, proiektu horri bide ematera. Aukera ematea eta zabaltzea. Abian jartzen ari da, orain hasiko da diagnosi bat egiten, proiektu gehienak horrelako proiektu gehienek urrerako urratzak ematen dituzte, azteko da galdeketi bat, komentatu nizuen zuen izena eman da neukala nire gabuz mudu libarre batean, eta zuekin konsulta egiteko, elkarrizketa luze bat izateko, ikuspuntu ezberdinak jasota izateko diagnosi horretan, eta gero bai egia da, azteko dela, lanean, eta zergatiko garela, feminista bat herri honetan ere ditzen. Baina ez da izan gauza berriak, honek izan ditu bere bide baten, bere momentu oso politak eta bere momentu txuskiak. Eta orain kokatzen zaiguna da, momentu hau horrekatzea eta momentak kontrasen eraikitzea eta ahore bat. Besterik? Queríamos preguntar sobre cita. Después del desprendimiento, pues no hemos vuelto a preguntar cómo va el tema. Entonces, sí queríamos saber en qué situación se encuentra, si ya se han recibido los informes técnicos pertinentes, los pasos que se van a seguir, y luego, pues saber qué calendario hay de tratar definitiva de forma que se dan en esa landa de Suspina. Y luego, de momento estamos teniendo suerte, porque está haciendo buen tiempo. A mí me da terror pensar en el agua, pues eso es lo que tiene la pregunta. Te reclasmo. Leire, zeini esaten diozu, lehenengoari, suskitzako bidean gertatu zenari. Segon dira bi desprendimiento. ¿Qué pasó con las casas? Vale, horri dagokionez, guk kazunetan hor daude bi norbanako daukatenak, edo bi etxe, daukatenak ardurak, dituztenak ardurak, arkitektuak bidali zien eta gokion txostena, alkatetza dekretuarekin, hor hainbat lan
egin behar zituztela, adieraziz. Eta hori adierazi ostean, alegazioak ere aurkeztu dizkiote txosten horiei. Auzokide bat, zein besteak. Orduan, orain egin dituzten alegazio horien erantzuna ere bidali da. Egia da, holako prozesuak luzeak izaten direla, baina badukate prozesu administratibo oso bat dago. Orduan hori bermatu behar dugu. Eta gerta daiteke inkluso epaitegian bukatzea. Zelako prozesuak ez dira batere errazak, eta daukagu aurrekari bat, eremu berdinean. Espediente osoa daukazu erregistroan ere, eta ikusi dezakezue, baina dinot, uste dute dela komplexua, aurrekoan zerbitzu juridikoak esaten zuen saia egin zaiola arkitektoaren txostena, izan da kriston lana, bideratzea, emotea dekretu forma eta forma juridikoa, oso komplexua delako. Orduan, guazen momentuz, bideratzea. Ojala bideratzea, lehen bailen, bi aldeen artean adostasunak egotea, ez luzatzea bide administratibo eta juridikoa, eta egin behar dituzten esku hartzeak egitea, batez ere, udazkena datorrelako, eta euriteak, inkluso dudan, egon daitezen. Eskerrik asko. Beste galdera bat, kasu honetan Zaratzako bidea inguruan, badakigu hor partzoa minio duela lana egiteko, eta horrekoan zehaztu egiten duela fiskal, horreguko amaierak zerazki. Ere, gura galdera da hainbeste, noiz bukatuko den, baizik eta ura ailegatzea dago. Momentuz, ez dago, inolako lerrorik markatza bide horretan, beraz, badirutik, eta azte buru batzuetan pizka bat pasatu da, ez momentuz izan da germen txikitsu bat, baina jendea aparketan azteko posibilea egon daiteke horretan. Beraz, zer egingo dugu udan, hor jendeak aparkatu egiten baldin badu, eta hor ez dugu inago kobertura juridikorik, ez da legalitu deltzetik. Horre ni Zaratzaratik pasa izan naiz, ikusi ditut kotzeak espaloi gainean, eta kotzeak espaloi gainean daudenean, hor badago kobertura juridikoa, espaloi baten gainean, edo oinezkoentzako bide baten gainean ezin da aparkatu. Beste kontua da, lerro horiak ez egotea. Horiek margoztu bat dira, egia da, lerro horiak, gainontzeko lerroak, zarri bat dira ere izpiluak eta seinaleak, falta dira, eta espero dugu hori gauzatzea lehenbailen zoruzatuko litzai dute, uda hemen ondoan daukagu, hilabete honetan zehar hori gauzatzea, detaile minimo horiek, eta aurrera egitea, baina honek ez duzan nahi, kasu honetan, gaizki aparkatuta badago kotzea, edo oztopatzen, zirkulazioa, ez dagoela kobertura legaliko, eta baiko badago trafiko araudi oso zorrotz bat, bete behar dena, batzutan ez daukaguna, gaitasuna, bete arazteko, hori gertatzen zaigu, eta, egon barko gara adi. Eta espero dugu ez izatea, beste espaloiak edo, beste apartagune bat. Bakarrik, adi egon garrain, eta hauzoa dugu da, ez muntatu hor egunero espaloi gainean aparkatzen duten kotzei ze hauzotarenak dira zuz. Guk hor momentuz, guk ez ditugu multa jartzen, hor bere lana udaltzaingoak egin behar du, eta udaltzaingoak ikusi behar du espaloi gainean, gaizki aparkatuta dauden kotzeak multatu behar diren edo ez. Ez egitea, kasu honetan, hori ez egitea, izango litzateke prebarikazio. Dino, eurak hor badaude, udaltzaingoa hor badago, eta bere lana ez badu egiten, udaltzaingoak baitu beste bide batzuk, hasieran abisatu dezake, baina ez egitea prebarikazioa litzateke. Guk ezin dugu
kasu honetan gaizki aparkatuta badago auzokide izan edo ez, hori ezin da egin banaketa hori. Uler dezaket logika, baina ez da... Bueno, kasu honetan, gertatzen dena instituki prefektu dugula bideratzen. Baina osoa ez dago instituki guztiz prestatu, berez ez dago aparkatzeko lekurik. Orduen, non aparkatuko du etxebizitza bat duen pertsona bat, ez auzokide batek, non aparkatuko du. Ez dago lekurik. Beraz, beti ere, hau joera izan da, justo izan da aparkatzea, eta orain esaten duzun bezala, udaltzaingoek hori mutatzen baldin bada, izango dela prebarikazioa, beraz, zelan azalduko diegu gure auzokidei, momentu batean multa bat jaso dezaketela, eta ez dago alternatibarik auzoan aparketako plangintzan ez dago zutan inolako aparkalekurik. Beraz, zein izango da soluzioa auzokide horientzako, eta hainbeste dira, hasi gara bat. Plangintza edo proiektua, berezutasunean, kenduta sanamendu sareak eta bat ez dela txertatuak zuen idazketa proiektutik jaso genuen, horre ziren aurreikusi aparkalekuak, baina aurretik ere ez zeuden akaso ondo aparkatuak. Nik ez dut esan nahi prebarikatzen denik. Zan dut, udaltzaingoa horra badoa, hotzeak gaizki aparkatuta badaude, eta ez badituzte, multa jartzen, eta guk ezin duguna da esan ez auzokideak direlako. Uler dezaket logika, baina guk ezin dugu hori izan. Ebastea, pertsona bati edo beste bati, ez jartzea, multa auzokidea delako, hori itzateke prebarikazioa hori nabil ezaten. Hori nik uste dut ulergarria dela, ez da aparteko zer, ulertzen dut, hor hainbat etxe bizitza daude, etxe bizitzak baituzte euren aparkaleku eremuak, gaur egun ere, kotzen etxe bizitza koitzan dauden kotze kopurua oso altua da, baina hori, eta gero, sarritan udaltzaingoek datu horretik ere zuzenketak bidaltzen dituzte, abiez, hori egin izan du Gaminik kalean, Portaleta kalean, egin genuen Higinio kalean, Higinio Bazterra kalean, Zaratzagan ere, jarri izan ditugu, arazoak sortzen direnean, porque askotan, auzokideak ezatzen dira, espaloi baten gainean dagoenean, eta jendea irisgarritasunaz denan bermatzen, jendeak ezatzen da. Egin izan duguna da, izan da, kartelak jarri, gogartu bat utzi, auzokidei esateko bitzuk. Jakin dezazuen, hemendik eta aurrera, hemen ezin izango da aparkatu. Eta, normalen auzokideak dira, heltzen zaie eta mesedez. Kontutan izan, eta hori kontutan ez badugu, horrengoa diskusuna izango. Baina, momentuz, egia da, ez dugula, inungo kejarik ikusi, nik bai pasatu nintzela, ikusi dute kotzeren bat, baina dugu auzokiden gatik, inungo kejarik sortu, ez zer, da, denengo aldia ikusi entzun dugula, kotzea gaizki aparkatua gaudela. Esaten bai guzti, kotzea gaizki aparkatua gaudela, guk ere, udaltzaingoari adierazi beharko dio. Eta eguna da, bera bat, erantzun nahi duzu, eta horren atzean dagoena da, plantea, situazioa bat eratuko da, eta bideratzeko asmorik eta baldin badugu, egin zagun, hemen ikatzen duguna da, gerta daiteken arazo bat, ezagutazionakoa osoa, gero erantzun dizuna, zeran jorratu hau, baina behintzatez hori, hau da, baliteke hau gertatzea, beraz, zer egin dezakegu hori saiesteko, gure plantarren. Proposamenik balego, entzuteko prest gaude. Pentsatuko dugu, bai. Besterik? Beste bat, kasu honetan, metodo C eta, preguntan, otra de las cuestiones era la publicada por el sistema, en este caso, de recogida de animales y del método C, que se está implantando ya desde la mancomunidad. Y un poco revisar los datos, parece que se hizo una buena combustión en las comisiones de servicio y no queremos decir que no, pero si sacamos algunos números, parece que son curiosos. Por ejemplo, se han gastado 3.093 euros por el método CER en 4 meses.
con 5 gatos esterilizados. Es correcto, ¿no? Esta cifra que hay. Si es así, esto, entendiendo, bueno, de una forma orientativa, puede suponer unos 600 euros por gato esterilizado, incorporando, y sabemos que también se puede reducir todo pues, un poco a la cirugía, de un lado, también lo de la captura, el transporte, ¿no? El retorno, la coronación incluso podría ser cobrada, el seguimiento, vamos a decir. En una lista de precios del 2023, que vale, puede que haya cambiado en 3 años, pero que nos la facilitó 5K en este caso, y teniendo una forma, multiplicando y sumando, nos alcanzaríamos los 600 euros por gato esterilizador tras un método cero. Como reflexión. No queremos simplemente decir, o sea, no estamos diciendo que esté muy bien, ni mal, pero que nos ha llamado la atención el que por, en este caso, felino, suponga esta cantidad. Y luego, entre los animales adoptados y los números que tienen que ver con, en este caso, con animales caninos, perros, pues vemos que hay 2 que siguen sin salir. Siguen salir en los últimos 4 meses. Bueno, esto es una cuestión que sabemos con algunas de las empresas que se contratan, pues hay unas malas praxis en este sentido. Y bueno, creo que lo hemos puesto sobre la mesa varias veces, que esta preocupación, y entonces por vuestra parte seguro que el programa está. ¿Qué vamos a hacer? Porque ese 2 que aparece en un recuadro en Excel se puede mantener en los próximos meses y nuestro objetivo es que esto se vaya. Entonces, la evaluación puede que sea positiva, lo haremos a final de año, no ahora, evidentemente, pero vamos viendo indicios de que, bueno, hay cosas que todavía me gustaría afinar y ver de forma contigo o con la audiencia. Vale, eskerrik asko, dice que hay cosas que mejorar, por supuesto. Has dado datos. En 2024 gastamos únicamente en el método CER y la recogida de animales 60.000 euros. Eso es un montante de 5.000 euros al mes, de los 2.000 euros que decías antes. Entonces, bueno, hay diferencia, hay diferencia. Se han esterilizado 5 gatos desde el 2026, realmente, de los 4 meses que se han contabilizado en ese Excel. Porque previamente, desde el 2023, se han esterilizado 115. Entonces, bueno, ahí sí que hay una ralentización, digamos, o que se esterilizan menos gatos, porque se ha hecho un trabajo previo antes de adherirnos a la mancomunidad. Entonces, yo creo que las cifras, pues bueno, los precios de la licitación no van a entrar, porque al final, pues la empresa adjudicataria, pues al final se resuelve a favor de la empresa adjudicataria por motivos técnicos que yo no voy a entrar a valorar porque no soy técnico. Pero vamos, que los datos están ahí. 5.000 euros al mes de media en 2024 frente a los 2.000 o 1.000 que tenemos ahora con esta nueva contrata. Y luego de los 2 perros que siguen, bueno, pues para adoptar, pues sí, llevan bastante más que 4 meses. Llevan, pues alguno lleva prácticamente desde 2024, incluso más. Uno de ellos es un mastín de casi 40 kilos. Entonces, bueno, son razas muy difíciles para cada persona. El otro es un mestizo de unos 10 años, no hace años, me parece. Entonces, bueno, son perros mayores también que, pues, tristemente son más difíciles para cada persona. Esto ha salido con la asociación en reuniones que hemos mantenido con ellas y bueno, si nos traslada que esta empresa pues tiene incentivos, digamos, para sacar esos perros o esos animales que llevan más tiempo en acogida o digamos, dentro del servicio, tienen incentivos para que los animales pues, salgan cuanto antes. No obstante, pues preguntaremos por cómo está la situación y si ha habido gente interesada y además, obviamente, la intención del servicio es que salga. No me ha quedado claro los números. Se me han quedado 1.000, 2.000 euros, pero realmente los últimos 4 meses es 1.093 lo que se ha gastado en método C. Pero cuando has mencionado en total unos años, sería 100.000 al mes, realmente, y estoy de acuerdo, entre 60.000 entre 12, no 5.000, vamos en los primeros 4 meses gastados 8.438,68 euros entre recogida de animales y el método C. Entiendo que, volvemos a las cifras que has dicho, 60.000 euros por recogida más método cero a 115 cabezas por, en este caso, el felinos que has comentado anteriormente, y entender lo que está incluido, la recogida de animales,
no sé, pero yo no soy experto en matemáticas, solo de la universidad y estudié turismo, es decir, que no soy el más experto en esto, pero no me sale por cabeza 600 euros como si saliendo ahora mismo el precio de gato esterilizado en base al método CER, o sea, 60.000, entre 115, a que replicarlo, aprox, voy a decir ahora, 20.000 euros para los animales, pues con 40.000 entre 115, las cifras por cabeza increíble. 115 es en todos los años. Pero que no es que 115 no es nada al año. 115 gatos al año esterilizados no han sido. No sé quién me ha dicho. Ha dicho que había 115 anteriormente, durante los anteriores 2-3 ejercicios. Entonces, que ese trabajo estaba previo hecho de los 115 gatos. No significa que en 2024 se han hecho 115 gatos. El gasto por gatos es bastante más mayor. Vale, ya está. Seguro que al final de año, estoy seguro que una contratación tan grande se va a ahorrar, obviamente. Luego valoraremos ya no solamente el coste, estamos acostumbrados a decirle a nuestra ciudadanía si es más barato o más caro, es si realmente la protección animal la estamos implementando de la manera en la que queríamos o no. Y bueno, pues de momento estamos viendo que sí, a nivel de costes puede que alguna cosa esté manteniendo, pero que hay dudas de cosas. Que se mantienen algunas poderes que había antes y que todavía, pues todavía no se han corregido y que las hablaremos en el año. Creo que sí he dicho, que los 115 gatos, en este caso esterilizados, son desde el 2023, hasta que entramos en el servicio de la mancomunidad. Algunos, de hecho, pues son desde cuando empezáis vosotros a contratar a alguna empresa, de cuando había 3 facturas y demás. Pero sí, el montante de 115 son gatos esterilizados hasta la entrada de ciencia en el servicio mancomunado. Realmente estamos hablando de lo mismo, o sea, tú estás hablando del número por gato y yo estoy hablando del número total, en absoluto. Realmente estamos hablando de lo mismo. Y es lo que he dicho antes, que por unidad pueda ser un servicio más caro. Al final, técnicamente se ha adjudicado a la única empresa que se presentó. Creo que ahí yo técnicamente no te puedo valorar. O sea, se resuelve favorablemente a la única empresa que se presenta. Y en números globales, pues de momento, o sea, no vamos a alcanzar esos 60.000 euros. Vamos, me sorprendería mucho alcanzar ese dinero total. Y luego está la última parte, que es la lógica. No era nada lógico que Valencia estuviese aislado frente al resto de municipios en un servicio mancomunado. Entonces, ahí nos ratificamos en habernos unido a un servicio en el que desde primeras, porque nos crean muchos dolores de cabeza, no está ellos al servicio de primeras. Entonces, creo que ahí, números arriba, números abajo, al final verá un poco, según nuestro punto de vista, desde mi punto de vista, la lógica de estar pues, como mancomunidad en el servicio conjunto. Esto sí que tenemos opiniones distintas y yo creo que al final del año un sistema, creo que ahora solamente era un inicio de la reflexión. Venderemos porque puede que está más dominado en muchas cosas está muy bien, pero puede que la mancomunidad de servicios puede que no dé respuesta de la misma forma que esperábamos. Y no es una cuestión de dinero vuelve a existir. Cosas como, o sea, si en esta mesa sabemos cuánto cuesta esterilizar un gato, ¿vale? Dependiendo de si es femenino o es macho o es hembra, ¿no? Cuando termine el año, no diremos, nos hemos gastado menos 60.000, espero que podamos decir que realmente, pues por felino, por vida ayudada o salvada, cuánto estamos invirtiendo y que eso sí sea beneficioso. En este caso sí, lo veremos positivamente, esperaremos estar haciendo. Sí, ya lo último, o sea, de hecho, números de arriba, números abajo. Los números también los habéis sacado vosotros, habéis empezado a hablar de dinero. Obviamente aquí el objetivo del servicio es primero dar el servicio que estamos obligados a dar por ley. Y ya estaría. Otra cosa es que previamente se ha utilizado el servicio, bueno, pues de aquella forma. Entonces, al final, con los recursos que tiene la mancomunidad también, que son bastante más que tiene este ayuntamiento, pues el control, el seguimiento de todo ello, ese Excel con la facturación mensual, es que si no lo tendría que hacer el concejal. Quiero decir que lo puedo hacer de mil amores, pero es decir, que se hace un control y un trabajo técnico espectacular de la mancomunidad, que para eso están los técnicos y que trabajan
cómo tiene que trabajar. Y este ayuntamiento, pues a día de hoy, no tiene esos recursos. Entonces, el hecho de trasladar el servicio a la comunidad, pues se da con esa lógica. Y obviamente el objetivo final de esto es cumplir la ley y garantizar el bienestar, ¿no? Bai, galera bat. Urrengoan, bueno, kasu honetan bai puntuaz, egin dugu bero bat, akzio baten. Eta da, bueno, horre ikusi dugu, eta bueno, etxe guztien ikusi dugu, aldizkari ez, instituzional bat ikusi dugu etxeetan, observatorean, badin direzina, bueno, jakin nahiko genuke, ze kostu izan duen, eta jakin nahi dugu ze kostu izan duen, ez bakarrik diseinu eta inbertsioa, gero batean da hori minimo bat izango zen, baina zergatik ekartzen dugu hau nahi gainena, alde batetik prezioak egiteko, hau da, zenbatekoa izan da, hori da, gardena ez zen, eta bestetik baloratzeko, bueno, azkenengo legealdian oso kritikatua izan zara, oso, izan edut joan zaiteke hainbeste pionetako jarketara, eta oso kritikatua izan zen, edozein komunikazio, dialogako komunikazioak, etc. oso kritikatuak izan ziren, nahiz eta berriak izan da, edo bestelako informazioa izan da, kasu honetan da gobernu taldeko informazioa, eguneko unean. Eta, bueno, ia gogoratzen dut momentu batera gauzara marketing instituzionaliko kritika bat. Bueno, ez dakigu hau marketing instituzional danik edo ez. Batetik, presioa gero erantzungo dizu alkateordeak zobera mugitzen da hobeto zenbatekoetan. Baina, gu bakarrik kontratatu diseinua, bidalketa, licitazioa barruan. bidalketa, korreosekin dagoen licitazioaren baitan eman da, eta idazketa egin izan dugu zeiron artean. Hau da, guk atera genuen, heldu ginenean, gobernu plan bat. Ez da berdina aldizkari bat ateratzea, astero, hilabetero, duen arata, gobernu plan bat. Gobernu plan bat derrigortuak gaudenak ateratzera. Eta gobernu plan hori sozializatu genuen. Hau, adibidez, ezin gertatu aurreko agontaldia. Sozializatu genuen eta zen genien herritarrai behitzu. Hurrengo urtetan hau egingo du. Eta orain egin dugu beste ariketa bat. De hecho, eskatu zen iguten ariketa hori egitea. Pleno baten, ezen zen iguten, oie, ze balorazio egiten duzu gobernu plan inguran? Aterako duzu ezeo zer? Bilera eren bat egin duzu herritarrekin? Eta hori egin dugu, ariketa hori egin dugu. Osea, kontrazion puntu bat dago. Eta alderatuta, zuek ateratzen zenuten. Eta kasu honetan hau izan da, transparentzia eta gardentasun ariketa bat. Ojo, herritarrei esaten genien, eta aldizkarian bertan agertzen zen, eta bileran bertan, herritarrekin egin genuen bileran bertan esan genuen. Hemen agertzen diren neurriak, gauzatua egoteak, ez du ezan nahi, akaso, neurri horiek, arrakastatzuak izan direnik. Estadistikak, gainera, azken aldian, estadistikak emoten ez dakiten pertsona horiei, emon zaienean eskumena estadistikak emoteko oso, izan daitezke oso, izan daitezke, eraman gaituzte errakuntzetar, hau. Estadistikak neurtu behar dira. Bete eta dago, guk esan genezake, gobernu planen 80%, bete eta dago. Horrek esan nahi du 80% hori arrakastatzu izan denik? Ez du zertan. Edo, inkluso neurri batek, espero genuen, emaitza bat, eta izan du beste emaitza bat. Ariketa hori egin dugu, eta zergaitik egin dugu orain. Ez genuelako nahi, hauteskundeak helduta, bufoneatzea, atzeak, gobernu planarekin, eta esatea jendeari, behitzu hau egin dugu, eta hauteskunde klabetan egotea. Uste dut, egin dugula zintzotasunetik, eta jendeari bueltatzeko, eta jendeari adierazteko zertan gauden, eta jendea alduntzeko, eta jendea ere izateko aukera guri belarritik tira egiteko. Ariketa jarduera hori egin du. Alderatzen du aurreko egintaldiko aldizkariekin? Pues behitzu, alderatu, daude, guztira, ez dakit, diren, ia 40 horri eta 40 horri horietan,
pues uste dut alkatea edo alkate ordea edo gobernu taldeko pertsonak ez direla agertzen. Aurreko aldizkariak heltzen zirenak gure gure etxeetara, guztion etxeetara, agertzen zen, aldizkaria zen, udal honen aldizkaria, eta agertzen zen, une oro, zinegotziak edo alkatearen figura aldizkari horietan. Guk adibidez, eta hau da, EH Bilduk behintzat, komunikazio hori ez genuen konpartitzen. Salatu genuen, eta egin dugu beste modu bat, ez? Orduan, uste dugu, gauza da, gobernu plan baten berri emotea horren gaineko gardentasun ariketa bat egitea, eta beste gauza da aldizkari bat. Gobernu plan bat derrigorrezkoa da. Eta, de hecho, zuek eskatu zeniguten horren berri emotea eta jendeari adieraztea, orduan, karo. Eskatzen dugu hau, baina egiten duzuenean, egiteko kritikatzen dugu aitu. Eta ez gaizki gure dut, baina egiteko. Hau da, gastua zein gain jakitearen, eta ez dugu inoiz esan, imprimatu bardanik edizio bat alau formatu baten berrogei ikaz. Hori ez dut zuen. Sozialisteko modu ezko dago, batzarrak, eta egiten zuen beste gauzak dago. Batzarrak, beste modu batzuk dago. Edibitu zuen edo ez, nago hori kritikatzen nintzen. Horrek, era digitala badago bai, webgunea, zare sozialak, hainbeste modu dago zuzkoaztu askorik ez dutenak. Eta egiteko modu asko dago, hori argi dago, egiteko modu asko dago. Baina, kasu honetan, egia da, dokumentu horretan zuk esan duzu, udal gobernuak parte hartu du. Eta gogorra da, ez? Gure literariak zelan, gure udal gobernuarekin egiten dugun lana, hau da, udal batzara egiten dugun lana, non erreflejatzen da. Eta hori, bebai, ez? Hori bebai, guztion lana. Beraz, hemen, ez dut dudanak, marketing instituzionala dagoela, ez dut marketing instituzionala dago, zuek erotako dokumentu bat delako, zuek egindako, konklusio bat kartara eta hor bortatu ez. Ez dago bat azkirik, baina beste modu bat egiten da, eta horre bai egon daiteke beste implikazio batzuk. EH Bildu gobernatzen duenean, hau esaten du, hau egin du, eta konpromeso hartu zituen, eta hau egin ditu. Eta besteak ez gara existitzen, baina besteok ere, honen parte gara, eta aurrekontua funtzionala aprobatu edo ez aprobatzen dugunean. Beraz, hori normatik instituzionala bai. Vale, gauza bat, prezioa, nik gauza, esaten duguna, egiten dugu eta egiten duguna esaten du. Gero, ere, aipatu behar da, hor da, goela, arrakala digitala. Ezin dugu astu arrakala digitala. Ez ditugu aldizkariak ateratzen, hilabetero, astero, ez da ezin ditugu luzoneatzen ondoko herriak, ez gure herriak, egunero, dute, horretan, ondela jitziera bat, nabarmena, duzuneatzen eta esaten dugunaren inguruan. Orduan, uste dute, eta presioa orain izango dizu Mercedesek. Baina, dago erregistro. Diseinua, maketazioa eta imprenta izan dira 4.697,40 beza barne. Eta zen bizarekin egin da. Esan bizake? Zen bizarekin egin da. ¿Puedo decir la empresa, Cris? Oveja kreativa dices. Imprimaketa ez da. Dena enpresa berdinean. Diseinua, maketazioa eta imprimaketa. Eta gero banaketa egin da korreosekin lizitazioaren baita. Uste dut, kontutan izan da ere diren aleak nahiko eta bakarrik egin dutela bi, bat esateko zer egingo dugun, zer konpromiso hartzen dugun, zein den gure plangintza, hau da gobernu plana, gobernu taldetik egiten dugu, eta nik uste dut hitzak berak esaten duela. Egin dugu ariketa bat hasieran eta bukatu baino lehen eta hauteskundeetatik kanpo egin izan dugu beste ariketa bat, gardentasun ariketa bat da. Eta da, gobernu planaren betetze maila. Ez da udalbatzaren berri ematea. Eta udalbatza non islatzen da? Islatzen da hemen. Kamara honetan islatzen da beste leku askotan. Sareetan, aktetan, webgunean. Badaude ere udalbatza osoarentzako lekuak, baina gobernu planaren betetze mailan gobernu taldeak idazten du, gobernu taldeak hartuko konpromisoen berri ematen da, eta gauza batzuen berri. Ere badauz eskuerre batzuk edo zera batzuk, informazio gehigarriarekin. Orduan,
Nik ez dut hainbesteko zerarik ikusten, eta egin dira horrelako bi ariketa, bat hasieran eta bat orain. Osa, kritika ez dut ulertzen, benetan. Galdera bat, esan da lehenik beste galdera bat ditugu. Radar, auzituak direzela eta, badiru mundia bideko radar pedagogikoak kendu egin dara, eta herriberan jarrikoak. Lehenengo batera, pratikatu da mundia bidekoa, eta bestetik, jarri da herriberan radar pedagogikoa. Hau da, ez dakigu mundia bidean ja ez dago arriskurik, edo herriberan arriskua zegoen, eta orain kontuetgora, ez du gulertzen. No sé, azaldu gara, Bai, radar pedagogikoak ez ditugu bakarrik kokatu herriberan, baita Zipion, genero urruti aldapan ere kokatu izan ditugu. Hau da, radar pedagogikoak dira, esaten duen moduan, eta da ariketa bat jendea egiteko ze abiadura anual. Horarte, no? Ez dute bergarria dela, eta guk hor bai ikusi ditugu eta herritarronkin egiten ditugun bilera horietan, heltzen zitzaizkigulako beste hainbat herriberan kezkatuak daude, kotxeak jaten diren abiadurarekin. Eskolara jendeak kotxez joaten denean ere, jendeak eskatzen da joaten diren abiadurarekin. Eta gora nola igotzen diren, eta autobusak jaisten dira hortik, Zipio bakit, oso ez du gelditu da gaur egun dauden kotxeentzako. Orduan, zer eskaintzen du radar pedagogiko batek? Hainbat denbora, egoten bada toki berdinean, galtzen du daukanen funtzioa. Ze azkenean jendea hautzen da eta funtzio hori galtzen du. Eta bestetik, datuak ateratzen dira. Orduan, gu jakiteko, berora, beste neurri batzuk hartu behar badira, radar pedagogikoak emoten ditu datuak. Hau da, herriberan pasatzen dira, datu oso garrantzitsuak. Zenbat kotxe pasatzen diren herriberatik? Zein orduetan, eta gero zein abiadura. Hori oso garrantzitsua da, gerora, herritarrei esateko, ze batzutan etortzen da herritar batek zilegitasun osoz eta esaten digu. Eske nire etxetik, kotxeak inon baino gehiago, baino abiadura handiagoan joaten dira. Goazen aztertzera. Nik uste dut daukagula hor, gune batzuk, edirela bat da mundia bidea, identifikatua, Zipio bidea, genero urrutia, herribera eta areatza dira zirazki, eta gero hau, ere, Labasture ez du eskaintzen aukera hori, eta Andramari bidean jarri dira bestelako neurri batzuk abiadura hori jeisteko. Hori da, pizkat helburua, horregatik. Goazen aztertzera, herriberan eta orain, Zipion, zenolako abiaduraetan joaten den jendea, gainera Zipion hori egin genuen bilera bat, pizkat mugikortasun arazoak ikusteko, egin genuen aurreko urtean, hankarekin, eskolarekin, ugaltzengoarekin, auzokideekin, eta neurri batzuk joan gara apurka-apurka ezartzen, beste batzuk, ezarriko ditugu aurrerago. Hori da. Beraz, mundiatu bideko zatutasun punturi hor mantentzen da, hau da, funtzioa denborarekin bertan bera geratzen dela esaten dituztu. Baina arriskua bat badago, horrezak jarri izan, mundu horretan arriskua ematen delako, burro horretan eta herripera bat delako, zer abiz egiten hori zaiesteko guretzat. Hori zaiesteko aurrekoan onartu genuen mundia bidea, Gaminiz eta Portaleta kalea urbanizatzeko eta hobetzeko proiektua hori egin genuen, baina momentuz radar pedagogikoak betetzen dituzte funtzio batzuk. Hori da esan duana. Eta funtzio horiek batzutan ohikoak bihurtzen direnean funtzio hori galtzen dira. Eta gure helburua da radar pedagogikoak mugitzea, batean mugitzen. Jartzea, igual, orain ez, jarri berri dugu, baina jartzea diez, areatzan, radar pedagogikoa, portu aldean, ikusteko neurriak. Eta horrekin, izateak herriaren argazkia, badaude, mundia bidean, badaude bestelako neurri batzuk, ez egon bakarrik radar pedagogikoa entzarrita. Hora diez, badago un cojín berlinez. Bi, daude jarrita, de hecho, Morlizeri ere eskatu genion, agintaldi honetan eskatu genion, ze
Ordizetik zetozenei eskatu genien, eta hori eskatu dugu udal gobernuan egon da, hau da, egon diren neurri desberdinak eskatu ditugu. Osea, eta ezarri dira. Ulertzen dugu, horren atzeko propostu hori dugri urtesuna eta albertu du baina. Hau da, obrak ailegatzen diren nenean, hemen eta hori guztizun eta dagoen momentura arte, tresna bat, segurtasunerako tresna bat dugu, ez dugu ulertzen. Segurtasunerako beste neurri zuen ezarrita, hor da sail bat, sail horrekin konpartitu da, sail honekin adoptua da neurri hau, aspaldi egin bar gendun, eta ez duzu konpartitzen, nik uste dut errepen guztiak emon da daude, eta ez dugu jarraituko berdinen inguruan bueltak ematen. El parque de Maribel o sea, la verdad, los bajos de mi coche lo van a agradecer por lo menos. Es que ricasco. Pero mi pregunta viene, he visto que ha habido unos cuantos árboles que se han quitado. A ver cuántos árboles se han quitado y qué vamos a hacer para reponer. Qué ricasco. Bai, zuhaitz batzuk kendu dira, eta zuhaitz horiek eskatu zaio dagoeneko lora zaintza zerbitzuari, zuhaitz horiek kendu ditugun zuhaitzen bikoitza jartzea herriko beste zonalde batzuetan. Asuntoa da, hirukoitza jartzea herriko beste zonalde batzuetan. Asuntoa da, orain ez da landaketa momentua, landaketa hori urrian egin beharko du. Eta izango zen, hor, aztertuko litzateke jartzea Gazteluondoko errotan, eta orain eguzkiarekin, zen asko jartzen da, de hecho, gerizpetara eguzki egunetan, baita hondartza pareko parkean, dauden gune ezberdinetan, zuhaitz hirukoiztea, kendu ditugun zuhaitz batengatik hirukoiztea, hori da asmoa, eta de hecho, dagoeneko hitz egin da lore zaintza zerbitzuarekin. Eta azkenen dugu galdera bat dago, gaurko osko bilkura efemeridekaz hasi da. Nahi dugu galdetu ekainean zehar efemeride horiek, esan aipatu da, espitza bertan, aipatu da instituzioetik, zer egin izakegula zinforretan, eta hori babesteko gauzetan. Zer egingo da ekainean zehar gaur aipatu den efemerideak dutatzeko? Ez que gauz kontu desberdinak, hor dago, ekainaren 14an memoria eguna daukagu, gonbidapena hauztut zerka bidali duela ja kasu honetan ondare zinegotzia, gero daukagu kasu honetan memoria egunean hor igandea da, ingo da itzaldi bat kalean, guraldia laguntzen duen, errepresioa eta emakume meneko errepresioa eta edo ingo da ekitalditzoa, urtero egiten dugun ekitalditzoa, gero ere, ekainaren 28an estik, 26an, asaltzea estik igual programazioa. Maiatzaren 17an ere herri honetan, komentatu genuen, zaituko ginela bildumak bat egiten. Alde batetik hitzak jarriko genituzkela talkoian, neurrian, bestela, ezmerideetan, aipatuko genuela, eta bestetik zaduera bat herrian saiatuko ginatekela elkarlanean egiten. Elkarlana hitzak importantea da. Orduan, maiatzaren 17an, homofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako egunaren indibiduak hausnartzeko, zinegoak errari izan zen herrira, eta bai laburmetraiak gaztetzean proiektatu ziren, eta film luzea portalean ezkina izan zen. Maiatzako 20aren inguruko aipamena horretan, esaten dugu, herri libreen jaiotzaren aldekoa garela gure abarne, eta espero dugu bide horretan behin eta berriro zuekin aurkitzea, zuekin eta beste askorekin herri honek ere berezi duelako irokizereko. Zertan ari garen, egunerokotasunean hartzen gara, borren aldeko aipamena eta jartzen bildik ez dugu egin.
baina esnarketa onderatzen da. Ekainean ere gertatu ziren bidaberatzeko nena 37. urtean berreztatu da bat, konbidatuak izan zaretzen. Ekainearen 26 aipatu da torturaren biktimei laguntzeko nazioarteko eguna, eta egia da ez dela ezer erezirik antolatu herri honetan inolako zinegozio. Baina bai uste dugu aipamen hori gaur, bihar, eta beste egun askotan egin behar dugu. Horrexegatik emandia izan da. Eta ekainaren 28an arratasunaren nazioarteko eguna ospatzearen inguruan aukeratu behar dugu ekainaren 28 memoria zarena barkatu eginan. Ekainaren 26an Zaharata audiobida etorriko da, dira testigantza, lehendearroko testigantza, azaletik eraikiak, eta beste herri batzuetan oso balorazio baikorra jaso du audiobida moduko hau. Eta Zaharatak audiobida hori, ekarriko da Gordi portalen, egongo da arrazale oso batean, bizitali ezberdinak egiten da, 25 minututako esperientziak dira. Kasmoekin, QR-arekin, eta gero, ekainaren 28an ere, babestuko dugu estualen egiten den lehialdia, algortara deituak izango dira ukatu mugimendutik. Orduan, bukerrian egon gara elkarlanean, egon gara kontaktuan, ea bestela zen herrian manifestazio hori edo gertatzea, baina ez da suertatu. Baina bai, egun horretan pentsatu dugu Marusak taldea ekartzea herrira, eta espazio zentral batean egitea, hau da Azpietan. Eta hori izango litzateke, zinegotzigo honetatik elkarlanean aterako diren, honetatik ez gertatu, zinegotzigo guztietatik elkarlanean aterako diren jenerideekin lotutako memoria zari naiz, eta zera asko galo, esan, Eskerrik asko, horregaz Besterik, honekin, besterik ez badago, honekin bukatuta emoten dugu orko plenoa. Mila esker. Vale, ¿qué te visto de artillería de Sí, está. Está de Riviera. Tiene que ser en la cama en 5 observaciones menos. A Raúl no le avisamos. No sé qué me está pasando con el ordenador, se me está volviendo loco. ¿Cuál? Se me está volviendo loco el ordenador. Pues nada, pero... El alargador.